eta iruditzen zait grupazo bat, baina nahiko heitera izan naiz berritxarakekin. A ber, eta utzi esplikatzen, Eta erraten dizut, badut diskografia guztia itxin, eta egon naiz mila kontzertuan eta hola. Heiterra izateko modu xeleberre bada hori, Bai, es que da heiterra igual por llevar la contraria, baina eske hori asuntua. Jode, ematen du, ez badizu gustatzen berritxarak, ez zaizula gustatzen euskal rock and rolla bateko modun. Eta jode, nidu ditzen zait, badu bere meritoa, eta ez dut eusken duar, baina jode, beraiek bezain bertzen merito gauten, ez dut aramar mila talde, baina talde pila bat badirela, eta izan direla urteotan. Eta horren pixka joditzen dit, mundu guzia, joatea, berritxaraken kontzertu atera, diskoak erostera, eta ez ikustea, jo que se, botatzen konitun mila talde, hola, gazte etxerogoak edo nizarakit. Hori. Eta hortaz, ez da, bai,